izan duzu, hirugarren aukera izan duzu berriz ere Iruñarreko itzulea irabazteko, baina ezin izan da, irati indartsuena izan da, eta lehenengo gunean esaten zenuen bezala, gaztetxo hauek indartsu datoz, Bai, ezin denean, ezin da eta listo, ez dago besterik, bai. Hola da junda etapa, erasokor jun zara, oso goiz, hor tarteko helmuga pasatzean ja saiatu zara, ikusi duzu aurreko gunetan bezala inor ez zenuela bide lagun, baina gero sua piztu ganean Irurtzunetik aurrera, hor bai aritu zarela. Bai, horia, esan duzuna, Irurtzun paso ondoren, justo kanteretan, eraso egin du Iratik, eta probestu dut, eta ja joan gara lau, eta esan diet, benga, guazen, ez ditugulatzean, así que ja, ongi kolaboratu dugu guztiok, así que postik. Esperriñan ez dago, ez duzu aukerarik izan, ez da gorak izan? Bueno, ez, eta izan ditut arazo batzuk, eta listo, ez izan dut, ez da egin. Duela bosurtaz bezala, seguro, azkeneko kilometroetan, herrian, etxian, Euskal Hiriburu ezagi honetan disfrutatu dezula bizikleta ibiltzeaz, ez? Bai, gainera hori, eske etorri dira lagun guztiak, familia, orduan entzutetzen leku guztitatik, venga, animoloia! Así que hori oso polita da bai. Zorionak. Mila esker, aio!